Kaixo egunon lagunak. Gaur, Scratcheko lehendabiziko bideoa ikusiko dugu. Bertan, Scratchen nola sartu eta izena eman ikusiko dugu. Lehendabiziko pausoa, gure Googleeko bilatzailean Scratch idaztea da. Eta lehendabiziko aukeran klik egingo dugu. Orain, Scratcheko webgunean gaude. Ikusten duzuen bezala talde ezberdinak ditu. Esate baterako sortzeko krear, edo bestela ere badugu explorar, beste pertsonak sortutakoak ikusteko. Hemen ikus dezakezue jendeak jolas pila bat sortzen dituela, baina gaur gu Scratchen sartzeko unir emango diogu. Behin unetea Scratchen gaudela, egingo dugun lehendabiziko gauza gure usuarioa edo kontuko izena sortzea da. Nire gomendioa Gmailekoa erabiltzea da, horrela gero beti oroituko zarete. Nik nirea idatziko dut, nire Gmaileko usuarioa, edo erabiltzailea euskaraz, eta behin idatzita pasaitza sortuko dugu. Ikusten duzuen bezala, botoi honi klik emanez ikusi edo izkutatuko dut. Hoberena ikustea da. Zuek nirea ez ikusteko, nik kendu dut eta orain nire pasaitza idazten nago. Ikusten duzuen bezala ezin dut aurrera egin, nire erabiltzailea erabilita dagoelako, beste norbaitek erabili du. Beraz, adibidez, aurra jota bat jarriko dut. Eta horrela, erabiltzaile berria ez du beste inork izango. Aurrera egitean, eskatuko digu nahi badugu gorde pasaitza, zuen ordenagailua bada gorde dezakezue, eta gero herrialdea aukeratu beharko duzue. Beraz, gainean klik egin, eta dauden aukeren artean, Espainia bilatuko dugu. Ikusten duzuen bezala, justo Espainia hemen ez da agertzen, seguraski Spain bezala agertuko da, eserekin, beraz, nire gomendioa eserekin idaztea da. Siguiente, eta orain zuen jaiotze data jarrezazue. Nik nirea jarriko dut. Aurrera egin, zuen genero aukeratu. Eta orain, zuen helbide elektronikoa idatzezazue. Kontua sortu, baliteke horrelako galderaren bat jartzea, esate baterako hemen eskaila dutenak aukeratu behar dituzue. Aurrera egin, eta orain, sartu egin zarete. Ikusten duzuen bezala, Scratchen barruan zaudete ja.